Naiz irratian, bigarren kafea. Euriari du goitik bere eta behetik gora hori Euskal Herriaren berri zentrala, epizentrikoa, eta gure aldartean eragin izaten du. Arratsaldeon, guztioi. Arratsaldeon. Bueno, baina gaur ze kompetilun zatozte, ze kristo pasatzen zaizue. Triste bizi naiz eta hilko banitzo den, badaukat bihotzian hainbat atxekabe. Ez aldakizu Julen, gaur Blue Monday da. Urteko egunek tristena, goibelena, deprimitzaiena, etxigarriena, ilunena. Gabonetako gehiagikerien ondoren familia asko ez dira rekuperatu. Ez ekonomikoki eta ez da emozionalki ere eta enabarritzen egia esan. Gainera urte berriarekin batera geure buruari pintzen dizkigun asmoak oso zailak direnez gero etxipena dator. Eta gainera gaur nire azken programa da eta horrek ere tristetzen nau. Tristetu? Inigo, amaik entzuteko jaia baituki. Oporretara doa, eta tristo hemen dago. Aldaketa egingo dugune, zu goieri, goreti barkatu. Zu geratu lanean, eta nik hartuko ditut oporrak gustora asko. Hemen oporrak asko hartu dituzte, bai. Baina, bai, nik ere aldaketa hori egingo nuke. Bani gaur pozik esnatu naiz. Bai, zuri gure tristurak poztu egiten zaitu. Tira, bai, hori ere, bai, dena esaten hasita. Baina gaur kroketen mundu eguna ospatzen da. Antza denez, idei hau komunikazio agentzia batetik sortu zen, eta kroketetan espezializatutako Madrilgo jatetxe baterako kanpainari eman zion forma. Jaki hori jasotzen duen lehen erregistro historikoa 1817koa da. Antonin Kagemek kroketa plater bat orkestea erabaki zuen Ingalaterrako printze erregeordearentzako eta Rusiako Nikolas Duke handiarentzako oturuntza batean. Nobleak txundituta utzi zituen horrek eta platerari Joketzalagoial izena jarri zioten. Baina inigo urdaiazpiko kroketak ziren, zenik nahiago ditut espinakak inindakok edo ontxoekin egindako. Esango nuke urdaiazpikoa zutela bai. Deberían empezar a entender que si no traen croquetas aquí no tienen nada que hacer. Con mi papa y no vine a educar a nadie, solo vine con litros del chino pasando del baile. ¿Qué digo? Vine a traer sobredosis de estilo mientras vivo y sasio. Urdaiazpiko gabeko kroketei pikantea edo zerbait gehitu beharko diezu ez, bestela. Pikanta ipatu duzula gaur, pikantaren egun internazionala ere bada, medikuntza naturalean antzinatik erabili izan da pikantea odol zirkulazioa izerditzea eta digestioa sustatzeko. Oso osagai ezaguna da batez ere Latinoamerikan. Tira, Latinoamerika ipatu duzula gaurko egunez 1891 urtean hasi zen 91ko iraultza Txilen. Kongresu Nazionalaren aldekoen eta Jose Manuel Balmaceda Errepublikako presidentearen arteko gatazka armatu izan zen. 91ko urtarrilaren 16tik 91ko iraiaren 18 eginikoa. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro. Tira bikote, ez zait bat ere garbi geratzen ari, gaurko eguna ona ala txarra den? Ona noski. Esaterako, gaurko egunez argitaratu zen 1605 Don Quijote de la Mancha, Miguel de Cervantes handiaren lehen edizioa. Txarra, inigo, txarra. Gaurko egunez 1991 urtean, George Bushek Golkoko gerraren hasiera agindu zuen, Irakeko basamortuko ekaitza operazioarekin, eta Bagdaden aireko bombardaketak hasi ziren. Desde un hotel contempla la bella Cerezade, cegada por las llamas, las calles de Bagdad. La
las mujeres se esconden del lobo en Ciudad Juárez y en un semáforo de Río de Janeiro los niños comen plomo y papel de celofán. Mexikoko Txapultepek gazteluan, El Salvadorko gobernuaren eta FMLN gerrilaren arteko bake akordioak sinatu ziren, eta 12 urteko gerra zibilari amaiera ipini zion akordioak. Eta gaurko egunez, 2003 urtean, Kolumbia espazio transbordadoreak 80 saiakeraren ondoren bere azken misio finala jaurti zuen. Bai, baina dena esan behar da, handik gutxira, 2003ko otsailaren batean, Kolumbia atmosferara sartzean, lehertu egin zen, eta istripu hartan tripulazioko 7 kideak hil ziren. Ikusten, niri kontatu didazuen guztia eta gero ez didazu oso garbi utzi. Ez dakit gaurko egunak barre egiteko, negar egiteko ematen duen. Pozoinak utxetu nau berriro Ganbara beti martxan ez nago etxitzeko Franduak egin ditut Baina ezakit norentzat Jo, nola zaudeten edo gauden edo ja ez dakit, baina martxa hontan hilko denan izango naiz, Tira, lasai, egun tristek ere badute bere xarma, horregatik idoia xarma dator, bidean da, bai, Euskal Herria dobintzat Gipuzkoa ingurua erotzen ari den istripu horrek ere harrapatu du, bera, ona bidean. Eta Sobietar Batasuneko ero gisa ezagutzen den Zinaida Porto-Novaren historia kontatuko dizugu, denbora ematen badigu, ze gauza asko ditugu gaur kontatzeko. Bai, gure ontzia karga egin da estratosferara bidean. Etxe bizitzaren afera landuko dugu, bizilagunekin eta aritik irira elkartetako kideekin. Eta Idoia Dabila ere gurean izango dugu puri-purian atalean. Ze telesail eta film ikusi behar dituztunez badakizu, geratu hor. Az gaitezen berandu guazela dagoeneko dantza egiteko ere gora bihotzak urtarriak 16 ditu gaur eta Blue Monday da astelen iluna. Igandeko bazkalosteko siestari buelta eman ez dion irukote ontako, lehenengo orkestuko dizuegu. Goreti oreja Michelena, egunon! Arratsaldeon! Igande, eguerdiko bazkalo osteko siestari buelta eman ez dion irukote ontatik, bigarren orkestuko dizuegu. Julen Goikotxe arregoz, egunon! Berdin. Baina lasaiek gure transbordadorea, gure espaziontzia badoa estratosferara bidean, gurekin edo gugabe, akaso gugabe harinago joango data. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Ilurbideko hor, bigarren kafeak 500 eta 10 du, arratsaldeak 4 eta 13 minutu, urtarriak 16, Blue Monday gaur. Eta, ze demontre, bagu gozo abiatuko gara, naiz eta negua iritsi den, behingoz geratzeko intentzioz gainera. Lainotu didazu zerua Elurtezina egin zait neua Sandaliak ez dituzu kendu Urtaro izoztu honetan zehar Baina gaur agian itzuliko zara berriz Leioak zabalik
zuretzat. Zure bihotz horietan islatzen duzu norzaren benetan, haizea bazterretatik sartzen. Ze goxoa den negua Iker Laurobaren pianoan, baina hor kalean neguak ez du goxotasun hau, Ez dut norbait itzaioela gehiagin inporta, Julen. Ez. Goletiaria pentsatzen, gehatuko zate hemen Euskal Herriko, bai, Xarma Euritxu, Goibel, Lambrotxu, eta zelai berde umelekin, zeni banua guzkitara. Hori pentsatzen ari zinen? Bueno, baina euriak ere badu bere aldeuna. Bai. Noski. Agaramos! Gauza bat esango dizute, honek ekarriko du buelta, Honek ekarriko du buelta. Bueno, Goreti, zein zure maitu eta konta guzu. Begira, nire gaurko maite duta, mugikorrean apuntatuta dut, izan ere aurreko batean irakurri nuen Alemaniak azkenean gizonezko homosexualei odole maile izatea eragozten zien legea ezabatu egingo dela, eta, ez badakizue orain arte, homosexualak odole maile izateko bete beharreko baldintza bat zuen zerrenda batekin lege bat osatu zuten, eta, lege hori aldatzen joan den arren urtetan zehar, oraindik ere lege hori martxan zegoen, eta orain esan dute lege hori bertan bera utziko dutela, apirilaren baterako iragarri dute legaldaketa, eta tira albisteak asko poztu ninduen izan ere, iruditzen zait gaur egun orientazio sexuala ez dela arrazoi bat horrela baztertzeko pertsona bat, eta tira, hortxe nire maite duta. Pentsa, nik bukarra gutxi barnoen ere, baina lotu egingo dut, badelako futbol giroan ofenditurik gauza askorekin eta tartean aurreko larun bateko euskal derbiarekin, Reala eta Atletiken arteko derbi horrekin, aipatu behar nuen zerbait eta gaur Julenek esan dit, txioak ikusi aldeik da, txioak berak eman dit, zera osnartua. Aurrekoan ostiralean Gartxotek egin zuen olako osnarketa bat, derbiaren inguruan egin zen proposamen kultural eta pixkate giro txukunxiago hori bultzatzen zuen horren inguruan, eta uste dute interesgarria zela. Eta nik nire ilobek behartuta edo, anaiak ezin baitzuen partidura joan nintzen, aspaldiko partez, igual 8 bat urte izango dira nintzela Anoetara joaten, momenturen baten egin nolako nire autua futbolari uko egiteko. Eta tarteka salbuespenak egiten dizkiot autu horri, eta horrelako bat izan zen. Baina demoraz joan nintzen arratsaldean tragoxka hartu eta kontzertu batzuk ikusteko, nogene jotzen zuen, jorain elektrotxarangaren izena zeitetorriko, baino, burrumba. Peio Irigoyen da konpainia, haze elektrotxaranga hori da, jazz big band bat. Izan duzu izan big band bat gehiago zen elektrotxaranga. Flipatu inon, zoragarria, gora zuek. Eta, baina orokorrean gustatu zitzaidan asko, giroa, duela 15 urteko derbietatik, giro jatorragoa, sanoagoa, euskaldunagoa, kulturalagoa, eta tira, uste dute norbaite pentsalezake ez futbola ari dela, bere burua zuritzen, izan lezake, hortik ere noski, baina niri giroa gustatu zitzaidan, eta zelai barruan bizi izan zen giroa, salbuespen konkretu bat izan ezik, Bilbaino elken obote, Anoeta kantatzen hasi zenean, hor, auzolotxa sentitu, eta nire jobei, esan behar izan nien, hau ez da ondo, nik ez dauka lekurik, eta zeratik ez, eta horre, osaba petralaren paperak hartu nituen, baina orokorrean iruditzen oso giro jatorra, giro politia zegoela. Eta pentsa, gaur Twitterren topatu dugu, ez da egit, Cebolla Balón de Oro, ez da egit, Atletico Madrideko abildua puteros ATM, pentsa zemaileako Twittero batetaz edo ari garen, eta jartzen du, gaurkoa ezin da derbi bat konsideratu, ez? Nahiko nahasketa arraroa da, proetarra eta homosexualen artean. Bueno, proetarra, entre proetarras y putos homosexuales, itzulpena behar bezala egitenari. Derbi batean gorrotatu egin behar da, txistu egin, ondokoaren eriotza desiratu. Baina gaurkoa ez da hurbildu ere egiten. Futbolari gerta dakiokin gauzarik onena da, Anoetan bomba batek eztanda egitea. Eta tira, honek ez dauka Atletico Madrileko zale anormal batek bota duen txorrada hortatik garatago askoz gehiago komentatzeko merezi. Baina nik buelta eman nahi diot, ze uste dut futbolak hain zuzen ere hori izan behar duela. Eta izan beharko lukela eta gero eta gehiago beharko lukela. Eta derbi batean ez dela gorrotatu behar,
ez dela txistu egin behar, ez dela inorren eriotza desiratu behar, noski ez futbolan eta ez inon, baina izan behar duela pixkate desdramatizatutako ikuskizun bat, txorradarik gabea, are gehiago, Euskal Derbi batez azari garenean, gironak izan behar duenen ardatz, askoz gehiago daukagunean elkarrekin elkar banatzeko talde baten edo bestiaren zale izatetik aratago, eta gainera, argazki bat dago, Realeko eta Atletikeko bi zale, bi gizon antza, elkarri musu ematen ari dira Espainetan. Ez dakit homoseksualak diren ere, edo ez diren. Behar dintzait. Baina politia da, transgresio hori politia da inorri izorratuko balin badio, Euskaldunak anai arreben moduan ikustea derbi baten giroan, Euskaldunak elkar musukatzen ikustea, Atletikeko eta Realeko kamisetarekin, eta jaze txorradak eta derbiak eta futbola eta inbestetan interes politikoekin Euskal Hedabide batzutatik garatu diren, elkar gorrotatzeko kanpaina horiek atzean utzi ditugula jakiteak, poza eman zidan, eta hori da nire maite duta. Hori bat, eta bestea gaur goizean eguneroko tabernara sartu, eta kantutzar bat entzutea, espero ez duzun momentuan. Espero ez duzun momentuan, eta espero ez duzun kantu bat horrelako leku batean da. Sartu nahiz ja dantzan. Blue Monday, eta dantzan. Blue Monday, bani. Ondo. Ondo aiez. Izu, baina eski, jarria bestia. Kantu honen lehenengo akordeek, eta ize konponketa horregia jartzen hau dantzan, ala beharrez. Hau ez da, hau bai. Zurra sartzez alternatea goizan kafe hartzea, eta bazoaz, tera ba. Gaur ez. Gaur ez, goreti? Gaur munduko astelenik astelena da. Bai, hori ikasi genuen, baina... Esan zuen Puerto Ricora doanak. Gaur munduko astelenik astelenena da. Zozoak txorimaloari, Martxa garra zeukeu. Guga txorimaloak gore julen, duda adimazen hon. Hor ezin mugituta da bienek, bai? Beti txorimalo. Beti txorimalo. Mienten las portadas, tiemblan los estadios. Tiemblan los estadios, horixe, bai, derbien bezalaxe. Bueno, Julen, zein da zure maite duta? Motx-motxean bi kontutxo, batetik maite dut gaur bezalako giroekin mendian bueltatxo bat ematea. Horrela, lokatzetan plistiplasta ibili, eta gero azkar-azkar etxera jetxi, dutxa bat hartu, ez osteko, eta gustatzen zait gaur bezalako guraldiekin mendian ibiltza, gainera jende gutxi ibiltzen da, eta gustu ematen du. Eta bestea, nigo hasi zaigula txirrindularitza denboraldi errepidekoa. Hasi dira Australian, Argentinan. Beraz, hemendik aurrera bagarru bezalako guraldiekin sofan etzanda jarri eta lasterketa ikusteko hasi zaigu denboraldia. Ez diogu inoiz gure entzulari kontatu Julen Dabiok ziklismo zalea morratuak garela, ez gaitu uste inoiz entzun turra kontatzen hor txeztarriak usten, eta hemendik aurrera ere ez diogu kontatuko. Eta maite ditut entzuleak bisi-bisi erantzuten digutenean ere, oraintxe Oriotik iritsi zaian mezua, irekin bat ondo aiaiz bilbaino elke, hau dekau, hoixe, eskerrik asko, bai ez tapen ondirik enuen behar, baina eskertzen dira horrelako mezuak ere, eta Realeko zale direnek ere sentitzea, horrek ez zuela inongo zentzurik anetako armailean. Berdin dio, zetaletako izan horrek. Ez du zentzurik. Pero luego duele igual. Ez da Iker Gurrutxaga izan, Iker Gurrutxaga oriotarra da gure lankidean, ez da bera izan. Akaso berak ere iritzi bera izango du, baina ez da bera izan. Bide batez, txatian esan digute, Poetiksek, kaixo Goreti, ondo pasa Goretitxo! Ez. Bai, Julen. Nik lehen ere esan dut, akaso, bigarren kafearen 540. saioa, Puerto Ricotik egitez lehu gaizki. Yo lo que quería era seguir soñando. Jon Liz egurte berri honi, Jon Liz, bale, nahiko aio, hau trol xamar dadile azken aldian. Baina, agia da, telegrametik bialdu zenia mezu bat eta ez zizu dela erantzun. Telegram oso ondo dago, alineazio politikoarekin gaina, erabat telegram zale beharko genuke batzuk, baina kosta egiten zei batzutan irikitzea, Jon Liz, eta ez ditu zure mezuak ikusten, baina kaso egingo izut. Idoia da bilauzkudun, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zu Blue Mondayan sinisten duen horietakoa zara, ez gaur ere sentitzen duzu astelen oso astelen, edo beste dozina astelen, bezain astelen? Ni Gazteburun lan egin dut, orduan, martxan jarraitzen. Horrek lagundu egiten du, Bai, gaur netzako asteazkena da. Ze ona. Eta asteazkenean ostiral itxura hartuko jozu asteari edo? Egia esan ez. Hementxe goaz maite duten tartean eta hori da bullying diote. Goretiri, baino amodio askorekin egiten diogu bullying guk Goretiri. Ni gaur, Gorka, zu gaur zer, lanera zoazela? Aste arten? Enaiz aklaratzen. Aste arten lanera, gaur aste artea,
Bueno, tira. Idoia da bilauzkudunek bere maite duta kontatu beharko digu. Nire maite duta da telesail bat. Da My Mad Fat Diary, eta larun baten bete zitun 10 urte. Eta bere garaien ikusi nun eta izugarria iruditzen. Lantzen ditun gaiak badia depresioa, antxietatea, osasun mentala orokorren eta gorputz irudiarekin protagonistak dituen arazoak eta iruditzen zait, garaian iruditzen zitzaidan ondo lantzen zitula gai horiek, igual gaur egun ikusita enuke iritzi berdina izango, baina asko disfrutatu nun eta gomendatzen dut. Nun baiten, ez dakit nun ikusi izango da, baina aukera balin badezu, ikusi. Nik atzo atrakoia egin nun, Idoia, The White Lotusen bigarren denboraldiarekin, eta, ez 6. kapitulotik, 8 dira, 7, azken 4 kapituloak edo ikusi nituen, eta pixkat bluff geratu naiz. Nik oraindik ikusi behar dut. Ja, pixkat bluff, zango izut, estetikoki zoragarria, gauza asko gustatu zaizkit, baina amaiera pixkat, eskaxamar geratu zait, eskaxamar. Hemendik Gorka Santestebanek argitu digu, ni gaur aste arten ostirala jai Donostia eguna. Beraz, gaur astelena dezu bihar lana Gorka ostiralen jai eta ostiralen Donostia eguna ospatzeko aukera. Eguraldia ere hortxe dabile, larun baterako betzeko moduan, ez dakit banik aurreratuko balitz, askok ez ote zenuketen jaia beste modu batera ospatuko, baina tira, egualdi txarrarekin ere ospatu behar dira, gauzak eta ala egokitzen da. Eta entzuten ari zareten hau Margarida Mariño joan den astean aipatu genizuen, ostegun honetan izango dela Barakaldoko antzokian eta bertan bere bakarkako proiektua, Txeloan Electronics aurkeztuko duela. Guk bi sarrera dozkagu zuentzat, ostegunean izango da kontzertu zoragarri hau, bera Electronics hortan, nolabait berak ematen du ikustera, etorriko dela, ez dakit luperrarekin, pedalekin, bestelako efekto aukerekin, ahotsarekin eta bar, eta guzti hori elektronikoki prozesatuta, berak bakarrik sortzen du alako orkestazio txiki bat, hainbat gaien inguruan aritzeko, aldaketa klimatikoa, giza eskubideak. Galiziarra da bera, itsasoarekin erreferentziazko hainbat kantu ere baditu, orain txentzuten ari garen golfinu autarteko, eta golfinoak esan nahi du izurdea. Margarida Euskal Herritik ibili da, folkaren giroan besteetan, aurreko astean aipatu genuen, ez? Abraham Kupeirorekin ere folk proposamen eder batekin izan zela, baina oraingoan bakarrik dator Euskal Herrira, Barakaldoko antzokian, esan da bezala, ostegun honetan, arratsaldeko 8etan, guk bi sarrera dozkagu zuen artean zozkatzeko, eta hori lortzeko, zozketa asteazkenen egingo dugu, sarrerak hitzarekin ulertuko zaituztegu, bai hemen gure txatean, bai gure sare sozialetan, baita Instagramen bertan ere, aurki dezakezue gure story batean hortxe, zeldatxoa, zuen sarrerak hitza idazteko, eta bide batez, baita gure WhatsApp eta Telegram telefonoan ere, 688 zazpibi, 54 telefonoan, 688 zazpibi, 54 Margarida Mariñoren bakarkako kontzertu hori, Galiziatik Barakaldora, arratsaldeko 8etan ostegunean kontzertu zoragarria eskaintzeko.
Badala negurako kanta, Goreti? Bai, izan liteke. Nahiko negutierra, nahiko blumondaitierra. Ez? Blumondaitierra onar dezakegu... Noski, bai. Dudari gabe. Blumondaitierra, Ulfiño. Margarida Mariñoren kantu hau atzean utzi eta guk ere negua atzean ez du utziko, ze negua esan da bezala egun batzutarako behintzat iritsi zaigu Euskal Herrira, baina tira, alik eta aurpegi onenarekin begiratuko diogu neguari begitara, eta neguari begiratu nahi iztionak eta etxean izkutatu nahi duenak izan ditzala behintzat, Bigarren Kafearen film eta telesail proposamenak datozen egunetan gozatzeko eta goxatzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren Kafea. Zer dezu Goreti? Hau bere zuzenean, gertatzen da Bigarren Kafean, kafe makinarekin arazoak dituela Goretik. Bai, Julen ere badoa, eta hemen idoia eta biok geratu gera bakarrik, garbi dago nor dagoen kezkatuta aste hontarako ikusi beharreko gauzekin, ze esan dizunik, telesail gabe geratu naizela idoia, The Wild Lotus amaitu dudala, eta adi nago, badauzkat aurreko astetako proposamenak ere berreskuratzeko, baina gaur proposatuko edo ekarriko diguzunarekin. Filmetatik hasiko gara? Bai. Venga, lehenengoa, The Menu, eta egia esan, ez dizut jaramonik egin, ez dut gidoia begiratu, baina The Menu egun hauetan topatu dut hortik bueltaka, uste dute promozio lanak behintzat iritsi zaizkigula, ez da? Abenduan estrenatu zen aretoetan, baina, kritika honak izan zituen, baina behar bada ez zuen izan, igual merezi duen oi hartzuna, ez? Eta, aprobetxatu nahi nuen esateko, asteazkenean jarriko dutela Disney gehien, eta hor aukera berri bat izango duzuela filma hau ikusteko. Disney gehiek espameatu dit, hola da. Pelikula hau Mark Milodek zuzendu du, eta bertan bikote gazte bat, Anya Taylor-Joy eta Nicholas Holtek osatua, munduko leku esklusiboenetako batera bidaiatzen da jatetxe famatu batean menu berezi horietako bat jateko. Eta beraiekin doaz, eguneko bataren parte diren beste 10 pertsona, irla batera. Hasieran, jasotzen duten tratu pertsonalizatzea, oso adeitsu iruditzen ez, detailetan asko fijatzen dira, eta bakoitzak badu menu pertsonalizatu bat, baina pixkat arraroa izango da pertsonalizazio hori. Gauzak behar bada beste edonork lituzkena jakin beharko, eta pixkanaka beldurgarria bilakatzen da menua, eta pixka bat bortitza. Eta badirudi txefak, Ralph Fiennesek, mendeku pertsonala duela dirutsu hauen kontra. We're leaving now. Has been painstakingly planned. This is real, isn't it? Ez da oso sutila dirutsuen aurkako satira hau eta gourmet mundu honi egiten dion satira, baina oso pelikula entretenigarria da. Eta badirudi dirutsuak egoera desorosoan jartzeko tendentzia hori tendentzia horrek jarraitzen duela. Ryan Johnsonek egin zuen Glass Onionekin, Knives Outeko sekuelarekin, eta Ruben Oslunek antzeko zerbait egin zuen Triangle of Sadnessekin, eta Mark Milodek badu esperientzia dirutsuen bizitzak tratatzen, ze zuzendu ditu Successioneko atal batzuk. Hementxe, Disney gehien etzi estrenatuko den filma, The Menu, eta ez da oso pelikula erosoa, ez da? Feel good movie da kontzeptua? Horietakoa ez da? Ez da horietakoa. Entretenigarria da, alde horretik ez da gaizki pasatzekoa, baina badu tentsio puntu bat, eta pixka bat
misterioa eta beldur pixka bat ere. Bai, nik sentsazioa trailerrekin bada pixkatola tensionatu egia ote den, baina tira. Bide bat ez, txefaren izena ez dakit, baina bada Martin Berasategui eta Ed Harrisen arteko nasketa bat. Horre datu hau aipatu nahi nizuen, oso garrantzioa izan daitekelako zuen autuari dagokionez. The Menu, Disney gehien, Mark Mylodek zuzendutako pelikula hau, eta, hor jatetxea bere atxetara joateko joera balin baduzue, akaso gogoak enduko dizuen film horietakoa. Hainitzen hemen tweet baten bila, txio baten bila, zeduela gutxi jatetxe batek itxi du. Nomak. Nomak da? Nomak. Kopenhagen da ona, uste justo horren satira bat badala. Beste gauzak nazte ditu ez, beste jatetxenak, baino gehien bat ematunez bada horren kritika bat, horrekon bideo bat agertutzeian ez dakitze animali, aztakiz animalin zerebroa jartzen dizuela horre menuan barruan, eta tripaki asko eta oso gauza arraroak. Bai, eta horre, zegoen txio honetan, aipatu nahi nuen datu pare bat, baina ez dut orain topatuko, txiolari horrek gauza asko txiokatzen dituelako. Pena bat, 3 izarretako number 1 mundial horretako batek istea, 100 praktikatako ikasle 0 euroko kostearekin, tiketaren batazbesteko kostea 900 eurokoa da, eta beteta dago erreserbetan, baina 300.000 euroko galerak ditu azken ariketa ekonomikoan. Harvard Business Schoolek ikasteko aztertzeko moduko egoera dago. Holaxe ikusi nuen txiuan, eta honek ematen du ere beste meloi bat zabaltzeko, eta da izardun jatetxe hauetan praktikatako ikasleekin edo sukaldari izan nahi eta hortik pasatzen diren horiekin egiten diren gehiagikerien inguruan, esan barnuen lan baldintzen eta lan eskubideen urraketa, baina esan giza eskubideen urraketak ere ematen direla horietako hainbat jatetxetan. Eta zoritxarrez egoera horiek Euskal Herriko jatetxe batzuetan ere gertatu dira, edo akaso uste duguna baino gehiagotan, beraz, bada horre satira honek, The Menuek, bere tokia ere badu, uste dut munduko edozein jatetxe luxuzkotan, eta Euskal Herrian ere tokia izan dezakena bada. Beste proposamen botako dizuegu, aretoetan urtarriaren 20an, alegia ostiralean, estrenatuko den pelikula, Decision to Live. Bai, hau Park Chan-woken pelikula berriena, eta Kanseko zuzendari onenaren saria eskuratu zuen film honekin, eta ikusiko dugu Oskarretarako bere lehen tiketa den, ze orain arte ez dute inoiz izendatu, eta, Parasaitek irabazi zuen, eta behar bada hau izan liteke bigarren film korearra horrelako izendapen bat jasotzen duena. Badiru igual Parasaiten olatua jarraitzen duela ez, baina Bon Joon-ho, Parasaiten zuzendariak, badio, korear zinemaren gorakadaren arduraduna Park Chan-wook dela, bera baino gehiago. Eta, film hau hasten da mendipuntan detektibe batekin, krimen gertaleku bat ikertzen ari da, eta eskalatzaile bat bertatik erori da, mendi puntatik. Eta atzean utzitako pistei begira dabil, bere motxila, mugikorra, whisky petaka bat. Eta horrela hasten da erdi who done it eta erdi romantze den film noir hau. 추덕수 씨 아내 송설아입니다. 많이 놀라셨겠습니다. Ikerketak aurrera ginala, Hae-jong detektibea biktimaren emazte enigmatikoarekin maitemintzen joango da. Baina aldi berean susmagarria egiten zaio bere jarrera. Ez duelako sentimendurik erakusten, ez du ematen bere senarraren heriotzak afektatu dionik. Eta oso interesgarria da alde honetatik hizkuntzaren erabilera. Korearra ez dakigu nontzat behar bada eskapatuko zaizkigo detaile batzuk, baina diotenez korearrez ikusten baduzu oso nabarmena dela pertsonaia hau emaztearena migrantea da, eta orduan ez daki oso ondo hitz egiten korearrez, eta hor dago duda ez dakigu sentimenduak ez dituen edo ez dakien horiek adierazten.
eta pixkat pertsonaia enigmatikoa da, eta etzaizkigu gauza asko argituko pelikulan zehar, zentzu horretan. 살인은 흡연과 같아서 처음만 어렵다. Begien motifa asko errepikatzen da, filmean. Lehenengo estena horretan, mendipuntan daudenean, horrelako zoom bat egiten du biktimaren begian, eta asko errepikatzen da gero filmean zehar, ikusteko behar hori, eta aldi berean errealitatea ikusi nahi ez izate hori. Eta badago abesti bat, pelikulan behin eta berriz entzuten dena, eta da The Mist, 60ko hamarkadako abesti korear bat, eta bertan esaten du Open your eyes in the mist. Berriz ere, begi horri erreferentzia eginez. Audio postprodukzioa hiperrealista da igual ez idoia. Lenguan aritu ginen, frekikeritan audio latinoamerikarrak ze joera zituen, eta, asiarrak edo korearrak bereziki, beste berezitasun batzuk bat ditu. Ez du nahiko aztertu orain arte, baino hiperrealismo puntu bat hor bat zegoen. Ez dena ikusi, ez dakit zer gertatu den. Alpinista bat erori da. Bale, bai. Uste dut, entzule oso sensible bat zaudete ez entzun hau, baino kraneo batek kareharriaren kontra 20 metroko eroriko baten ostean austerakoan ateratzen duen zaratanen hiperrealismoa zen hori. 저 거기 없는데요. Blue Monday, onde noi? 졸지 말아요. 조금만 더 참아요. 우리 일을 그렇게만 하지 말아요. Ez da egite parentesiat egin dezakegun, baina hemen dena kontatzen dugunez, nire ordenagailu ari zaite esaten nire Apple dispositibo bat saioa hasten saiatzen ari dela Bilbotik gertu Zamudio nahin zuzen ere. Ni duela 5 egun egon nintzen Zamudion bertan. Baina ez dut Apple dispositiborik galdu, ustez? Azalpenik baduzue? Ez da aktualizatu ubikazioa. Ubikazioa, igual. Vale, ondo da. Pardon, ajeso mugikor bat, bastakizarren, tira, bigarren proposamen hori, Decision to Live, aretoetan, urtarriaren 20an, esango genuki doia hemen, zine korearra edo zine, ez dut esango, hain mainstreama ez denik, dagoeneko ja arira izaten, baina edozein aretoetan ez dutela topatuko Decision to Live, baina batez ere hiriburuetan horrelako zinea gustoko duenak jakiten du ez, ze areto izaten derion pixkate beste joera hauetara jotzen dutenak eta topatuko dute, behintzat hiriburutan, ez dakite herrietan ikusteko moduko pelikula izango da, ez askotan. Aurrerago behar bada, eta gero Movie da distribuidora film honena, eta martxoan uste ikusi izango dela, Movie plataforman. Ordura arte itxaron behar batzuk, besteek aretoetan harrapatuko duzue, urtarriaren 20tik ostiraletik Decision to Live. Baina bagoaz, telesaiei dagokienez ere, gure proposamenak botatzera, eta 3 dauzkagu denera, batzuk estrenatutakoak dagoeneko, gaur bertan estrenatuko direnak, baina abiatzeko Netflixek urtarriaren 19an ostegunean estrenatuko duen, edo berriro martxan jarriko duen, That 90s Show, sekuela modura aipatu behar dugun telesaia hause idoia. Izenak pista ematen du, da That 70s Showen sekuela moduko bat. Original hau, 1998tik 2006ra emititu zen, eta, nostalgia ez elikatzen zen, beste honek egingo duen bezala. 1988 da, telesail berri honetan, eta protagonista Leia da. Aurreko telesaileko Donna eta Eriken alaba, eta Aitona Monenera joango da bisitan udaran. Eta, Aitona Monabek Kitty eta Red dira, telesail originalekoak, eta pertsonai hau ez gain, Erik, Jackie, Kelso, Donna eta Fez ere agertuko dira, beste aurrekoan bezala. Eta Ashton Kutcherren hitzetan, telesail originala karrakasta izan zuen, 70ko hamarkadan heldutakoak erakartzeaz gain, generazio berriak ere ulertzen zituelako, gazten
aferak ez dielako hainbeste aldatzen 20 urtetan ez. Eta oraingo honetan formula hori errepikatzera jo dute. 80ko hamarkadan heldutako erreferentziak gozatu ahal izango dituzte, eta orain erabe direnek pertsonaia berriekin empatizatuko dute. Eta era berean telesail originala gustoko izan zutenek originalarekiko nostalgiak ikusle horiek ere erakarriko ditu telesail berri honek. Originala ikusi ez dutenek berri ikusi dezakete originala ikusi gabe, bai, ezta? Behar ez dute inbeste gozatuko, ez referentzia asko izango ditu eta pertsonaia asko errepikatzen dute, baina dirudi hor nerabe horiek jakina denak pertsonaia berriak dira eta tramaren parte dira eta nahiko parte zentrala ematen dunez. Hala ere, horrelako lan bate jaurtitzen denean ez Netflixek hori aztertuko zuen publiko nostalgikoa bai, baina igaro diren urteak igarota publiko berria bereganatu beharra izango du, ez? Horre audientzia funtziona dezan, beraz, pentsatzen dut bietatik edatea izango dutela asmo edo ez dakit. Nahiko telesail klasikoa da, jende askok ikusi duna naiz eta garai hortan ez ikusi izan, gerora ere ikusi dutenak, ez? Friends bezala, adibidez, gaur egun ikusten jarraitzen du jendeak. Eta honekin ere uste horrela gertatzen dela. It's always an honor to have your hair in my chair. Eta gero bere alde dure pasadan denbora, ez? Bestea amaitu zenetik, 15 urte pasa dira, eta saiatu zian beste sekuela bat egiten, baina etzan sekuela bat, ze aldi beren bestea martxan zegoen bitartean aireratu zuten, eta nostalgia hori nostalgian faktore hori ez zuen bere alde, eta porrotutxa izan zen, that 80s show, ikusiko dugu honek arrakasta duen. Hortz izango duzu ostegunetik aurrera Netflixen, eta ostegunean bertan iritsiko den bestea, eta plataforma berberara, konturatu zarete dagoeneko akordio bat badugula Netflixekin, eta gure saldu garela kapitalismora, eta ez lasai, ez du horrelakorik oraindik. Onartuko nukeen Netflixeke nola xoxo batzu botako balitu baino, ez da kasua. Junji Ito Maniac, Japanese Tales of the Macabre, edo ez dakit nola irakurri behar dena. Olako xoxe. Macabre da hitz bat nik ere zeten haino ez jakin nola auskatzen den inglesez, eta ez dakit. Beti azpite zait, nola auskatzen den. Macabre. Ez da erresa. Macabre, ez dakit nik ez. Hori biharko maiteuterako tartean, ingo dugu lagun angloparlante batzui, ingelesiztun batzui galdetu, eta seguraski Britaniarrek, Amerikarrek, eta Euskal Honongoek, eta Neozelandarrek ere ez dute berdin esango ez. Ideiarik ez. Ez dakit esaten. Ikerketa hori egingo dugu. Kontua da, adaptazio bat dela, eta idoia badatorrela berriz ere pixkat bere emarietara, nola baita esaterren. Konta iguzu, zer da Junji Ito Maniac idoia? Antologia bat da, 10 atal ditu, eta Junji Ito mangaka famatuaren 20 historio motzek osatzen dute. Eta, Junji Ito ezagutzen ez duenarentzat, telesailaren izenburuak esaten duen bezala, oso historio makabroak idazten ditu, oso ilunak, eta lan ezagunenen artean ditu Gio, Uzumaki eta Tomi besteak beste. Eta telesail honetan bere historietako pertsonaia famatuenak agertzen dira, esan dudan bezala Tomi agertuko da, eta baita Shouichi ere. Baina ez dira beti Itoren obra errepresentatzeko obra onenak aukeratu telesail honetan. Nabarmena da pixka bat historio makabroenen falta, oso nabaria da, ez dakite pixkat historio suabegoak edo hautatu dituzte, eta niri asko gustatzen zaidan The Enigma of Amigara Fault adibidez, ez da hain makabroa, justu historia hori, baina oso interesgarria da, eta nabarmena egintzait horren faltaz, ezagunenetakoa ere bada. Eta animazio aldetik ere, ez dirudi
nahikoa beldurgarria horrela lehenengo bistazo batean. Ze, bueno, Itoren estiloa da oso iluna, itzala askokoa, eta oso lerro ilunekin marrazten du, eta pixkat galdu da estilo suabegoa batean. Behar bada lagunduko lioken, ez dakit, telesaia txuri beltzean egin izanak. Kolorearekin pixkat galtzen du ez, azkenean mangak beti txuri beltzean dira, eta ematen dio beste iluntasun bat. Ez dakit ikusi beharko da. Trailerra ere pixkat ematen du horrela oso anime alaia, azkeneko segunduak arte ez da ezer makaurra ikusten, egia esan. Baina, bueno, imaginatzen dut horrekin ere jolastuko dutela. Bueno, bagoaz, lehenengo biak orkestuta, The 90s Show, nostalgiatik tiraka, Junji to Maniac, idoiak manga eta animearekiko duen nostalgiatik tiraka, eta hirugarren proposamen bat ere badugu, eta gaur bertan dagoeneko martxan, HBO Max plataforman, edo HBO Max plataforman, The Last of Us, idoia. Hau, izen bereko bideo jokoaren adaptazio bat da, HBO-ren eskutik, eta pixkate hartzen zaio kutsu, Game of Thrones kutsu horiz, ikusi dut lehen introa, telesailarena, eta estiloa berdin-berdina da, baina behar badazukin ezagutuko duzu, Gustavo Santaolallaren musikarekin. Bideo jokoan ere musika berea zen. Berea zen. Why are you so important? Somewhere out west. They're working on a cure. I think what really impressed him was the fact that Jokoa duela 10 urte kaleratu zen eta berehala klasiko bilakatu zen. Eta, bideojokoa kontatzen duena da, onddo batek mundua hankaz gora jarri duela, jendea zombi bilakatzen duen infekzio bat eragiten du, eta mundu post-apokaliptiko batean bizi dira ondutenak. Protagonistak Joel eta Eli dira, kontrabandista bat eta 14 urteko neska bat, eta Joelek Eli zaintzeko enkargua jasotzen du. Elik baduelako berezitasun bat, eta da zombi batek kozka egin diola, baina ematen duenez immunea da, eta badaude hor mafia moduko batzuk beraren atzetik dozenak. Gustavo Santaolalla aipatu duzu, ez da edonor, 2 Oscar sari ditu, banuen susmoa eta bilatzera joan naiz. Brokeback Mountaineko musika berea zen, eta Babelena ere bai, Babel Iñarrituren pelikula da gainera, ez? Bai, esan dut. 2005 eta 2006an, lortu zituen bi Oscar horiek, baina kompositore, eta musikagile ezaguna, esango nuke soinu bandei dagokionez, baina baita musika popularrean, musika herrikoian ere, eta lan honetan ere agertzen dena. Bideojoko batetik abiatuta, bideojoko oso arrakastatsua izan zen, idoia, nik adibidez ez daugatela, goretik bait esaten du, ez daugatola bideojokoekin zaletasun handia. Izan zen. Nik bai esaten dut, izena askotan entzun dudalako, baina nire enaiz bideojoko zarean. Bai, PlayStationeko klasikoetako bat da. 10 urte besterik ez ditu, baina ja klasiko bat da. Eta, lehen denboraldiak bere osotasunan kontatuko du lehen zati hau. Izan ere, bigarren atal bat atera zuten, bideojokoarena. Eta Left Behind espantsioko zatiak ere erabiliko dituzte. Baina, dena ez da berdina izango, telesaiak ematen dituelako beste aukera batzuk ez, azkenean bideojoko batean lehen pertsonan jarraitzen duzu zure pertsonaia, eta telesaiak ematen du aukera beste pertsonaia batzuk sakonago ezagutzeko. Eta bigarren denboraldi bati begira, jokoaren bigarren atala adaptatu nahi dute, aurrera jarraituko balu, baina diotenez bi denboraldi gutxienez beharko lituzkete guztia adaptatu. Bigarren atal hortarako. Beraz, The Last of Us 2 badago dagoeneko. Bai. Eta lehenengo The Last of Us hori 9 atal hauekin gutxi gara bera islatuko dute, baina aurrera eginezkero, akaso bi denboraldi beharko lirateke bigarren jokoarentzat. Baina ez dute inolaz ere material originaletik harago joan. Bigarren jokoa bukatzen den une horretan bukatuko dute telesaia.
her father. She was someone's. Bueno, eta soinu bandan hori Call on Me, Take on Me kantuaren bertsio hori da. Nik pertsonalki kriston gogoa ikusteko, ze saietu naiz joku honetan jolasten, eta ezinezkoa zait. Oso kakatia naiz zombiekin, ezin dut. Aurrez aurre batekin topo egiten denen mando hartzet eta jokoa itzaltzen dut. Benetan? Bai. Beste gauzen gauzarekin iteokat aurrea, baina ez dakitzeatik film baten ikuste dauzkat. Enaizelako ni protagonista esan dezagun, baina joku baten ni naiz hori aurre egin behar diena, eta orduan blokeatu egiten naiz, eta konsola itzaltzen dut. Ez dugu parre egiten beldurragatik, parre egiten dugu, joku alde batera uzten duelako, eta graziosa egin zin, baina eskertzen ditugu horrelako aitortzak ere, egia esan. Beraz, historia ezagutzeko aukera hona da. Bai, nola bukatzen zego. Behin albo batera utzi nuen joko ura, telesaiaren bitartez jakingo duzu. Gaurtik ikusgai HBO plataforman, gustatu zait idoia. Eta teknikokire soitxura hona dauka, badaukala, punto apokaliptiko oikoa, gaiari dagokion punto apokaliptiko hori, baina arnaz pixka bat ere ematen du bisualki eta ez dakit, gero trailerretik errealitatera edo ze gertatuko den ikusiko dugu, baina hori, gaur bertan ni bezala telesailbidea bazabiltzate, aukera bat The Last of Us HBO-n, baina bestela itxaron, ostegunean Junjitu Maniac, Japanese Tales of the Macabre, edo oskatzen den bezala, eta The 90's Show izango duzuelako, eta bestalde, urtarriaren 18an, pelikulei dagokionez, The Menu Disney gain egongo da, eta Decision to Live aretoetan, hause urtarriaren 20an, ostiralean estrenatuko den, filme korearra. Gure menua, gure proposamena eta proposamen hau itxi eta arratsaleko 5etarako bidea egiteko, beste proposamena, Txuma Murugarrenen proposamena kantua, bera. Idoia da bilauzkodun, eskerrik asko. Zuei. Zenta maitxe zaitxu dala zindagizu. Zeure bota alto eta gona beltzoiekin. Zeure begiaratze mundua ikusteko dute. Zeure begiaratze mundua ikusteko dute. Gardentasunagatik maite zaitxu. Bazaitun itzegingo dugu eta zeure zenargai gaztearen berri emango didazu eta bilotza purtuen gozait pixka bat gehiago posible bada bederen pixka bat gehiago zenta maitxe zaitxu dala zindagizu. Zeure bota alto eta gona beltzoiekin. Zeure begiaratze mundua ikusteko dute. Zeure begiaratzek mundua ikusteko dute. Gardentasunagatik maite zaitxu. Pizka bat gehiago
Arratsaleko 5 ditugu eta bagoaz azken ordukoaren bila, Naiz Irratiaren estudio zentraletara, Egoi Belategi lankide antxe dago, Egoi, arratsaldeon. Baita zoi ere, duela minutu gutxi jakin dugu Unai Ugalde Nafarroako Parlamentuko presidenteak Kriminologia Euskal Institutuak berriki Nafarroan torturari buruz egindako txostena jaso duela. Txostenaren egiletako batek azpimarratu du komenigarria dela ikerketari jarraipena ematea eta Ualdek aurreratu du dagoeneko lan saio bat deituko duela helburu horri jarraiki. Aipatu txostenak Nafarroan 1979tik 2015era izandako tortura kasuak bildu ditu, 1970tik 1979ra izandako kasuak batuta, 1974 kasu dira aitortutakoak ofizialki eta egileen arabera litekena da kasu gehiago azaleratzea datozen hilabeteetan. Bestalde, osasun kontuak ere baditugu eskuartean, lehen arretaren kolapsoa ukatu egin duelako Gotzone Sagardi Euskal Autonomia Erkidegoko osasun sailburuak. Donostialdeko esiari dagokionez, egoera bideratuko dela uste du eta herritarren osasun arreta bermatuta dagoela gaineratu ere. La demanda que se genera es mayor. Estamos precisamente en una de esas épocas, como es la época de invierno, en las que fundamentalmente la incidencia de las enfermedades del aparato respiratorio se incrementa y eso es que no hay a quien contratar para hacer esas sustituciones. Y eso hace que para continuar atendiendo a la ciudadanía también como lo hacen, porque tenemos unos profesionales. Salbuespenezko egoera bizi dela Osakidetzan esan du Onda Baskan egin dioten elkarrizketan, pandemiak sistema osoa astindu duela nabarmendu nahi izan du. Bestetik, espezialisten falta dagoela dio Sagarduik entzun berri dugun bezala, bada adierazpen hauen aurrean utzikeria egotzi dio osasun sailburuari Hamaika Telebistan Rebeka Ubera EH Bilduko parlamentariak lehen arretari buruzko kexak aspaldidanik datozela gogora ekarriz. Lehen arretarekin 2016tik, gogoratu 2018an jada ere, lehen arretakoak mobilizatu zirela, grebak egin zituztela, egoera jasanezina da. Hitz politak entzuten dira osasun sailburuaren aldetik, baina gero realitatea ez dute aitortzen. Eta informazio praktikoa gur esan baino lehen, eguraldi makur honen ondorioz, arazoak dezentekoak izaten ari dira gaurko honetan, hala ere, zertxobait argitzen ari da egoera Bizkaia aldean, bertan Azortzi errepidean, Barakaldon, auto batek istripua izan duelako, autoa dagoeneko kendu dute errepidetik, errer guztiak zabalduta daude, eta autopilaketak amaitutzat jo ditu trafiko zuzendaritzak. Egoera bestelakoa Tolosa parean, bertan Nazional bat errepidean, kamioi bat irauli eginda gaur goizean, arazoak izan dira goiz osoan zehar, badirudi une honetan herri bat sikiera zabalik dutela, baina autopilaketak mantentzen direla, esan bezala, Nazional bat errepidean Tolosa parean eta Irunerako norantzan. Arratsaldeko 5:03 minutu, hauxe dena momentuz 6etan bueltan izango gara informazio gehiagorekin. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi eta bai, egia da hortxe Tolosan dugun istriponek guri ere eragin digula, ze gure hurrengo bi gonbidatuetatik batek arazoak ditugu gana heltzeko, eta gaur gurekin saio hasieratik behartzen Idoia Xarma ere hortxe dabil, ez dakit duela zenbat denbora gure laborategira heldu nahien. Zorion apur batekin, sorte apur batekin, arratsaldeko 5:00 edo Idoia Xarma gurean izango dugu, baina bestela lasai, modatuko gara, nola baita, zuek ezkezkatu, hemen arratsaldeko 6 arte show must go on giroan ibiliko gara eta. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Nire baitako troikaren, zorraren, erosle naiz. Aldi bateko lanbideen, maiteen, kutsa beltza darama, gabezien jabe izan nahi nuen, baina gaur hemen zauden ez etxe huts baten giltzak dira hitzak da ora. Bestelako hiri eredu baten inguruan indarrak metatzea. Hori da, bizilagunekin plataformak bere webgunean zerrendatzen dituen helburuetako bat. Donostian indarrean dagoen turismo ereduak eskatzen ditu, eta ideologia eta jarduera ezberdinetan dabilen jendearen bilgune da.
Donostiarren bizi baldintzak erdigunean jartzea eskatzen dute hirian garatzen den edozein estrategia eta jarduera ekonomiko martxan jartzen denean. Egungo ereduak eta egoerak ez dirudite helburu horiekin bat egiteko testuingururik egokiena. Eta hori berretsi du Aritik Hirira elkarteak egin berri duen ikerketa batek. Etxe bizitzen alokairuaren alorrean diharduen Airbnb plataformaren pandemia osteko efektua izan dute aztergai eta ondorioek ez dute aurrez aipatu ditugun helburuekiko itxaropentsuegi izateko biderik ematen. Baten giltzak, dira hitzak, da oran, zaudena eta zeudena. Donostiako errealitatea ezagutzeko eta aipatu ikerketa horien nondik norakoen berri izateko, bigarren kafera gonbidatu ditugu alde batetik bizilagunekin plataformako Asier Basurto eta gero etorriko den Aritik Hirirako Jon Macias, baina oraingoz Asier Basurto dugu gurekin. Asier, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, Asier, esan dezakegu Donostiako etxe bizitzen alokairuaren gai hau egoera hau deskontrolaturik dabilen gurpil zoro baten antzeko zerbait dela? Bueno, era bat, gure ustez zera bat kontroletik kanpo dago eta Hiritik Hariraren ikerketak hori erakutsi du beste behin. Antza denez erakundek kontrolatu nahi bat edo behintzat itxura hori eman nahia badago, baina datuek erakusten dute hazkundea eta edapena gero eta handiagoa dela. Aipatu dugu ez, hor pandemia osteko efektua aztertu du, gero Jon Maciasekin ere hitz egingo dugu ikerketaren inguruan, baina ematen du ez, zenbakiek ikusita eta nolabaiteko sentsazio bat, pandemia izan dela azkenean, nolabaiteko atzera pauso bat egitea, gero karrerila hartu eta pauso erraldoiak azkar emateko. Bai, alaxe da. Gainera, pandemia garai horretan bizi behar izan dugu, biktimismo bat, elkartasun dei bat, eta fenomeno hau mugatzeko neurrien aurkako erresistentzia bat, esanez, bueno, orain nola gainera mugatuko dituzu, ez? Erortzen ari denarekin eta sufritzen ari direnarekin. Eta guztiz kontrakoa, prestatzen ari ziren, turismoaren buelta indartsuago batentzat, eta hori neurri gabe az dadin baldintzak sortzen ari ziren. Konta iguzu, bizilagunekin plataforma aipatu dugu gainera hitz joko hori, ez? Bizi lagun eta ekin azpimarratzen dituzue plataforman. Ez dakit, nondik dator bizilagunekin plataforma hau, noiztik sortu zen, noiz hasi zineten horrelako zerbaiten beharra somatzen edo, konta iguzu? Bueno, bizilagunekin plataforma ofizialki 2018an sortu zen, baina, bueno, hilabetetako lanaren ondorio bat izan zen. Hirian, Donostian, 2016ko kultur hiriburutik aurrera turistifikazio prozesua erabat azeleratu zen, eta bere ondorioak asko areagotu ziren eta donostiarrok gure bizitzetan oso presente izaten hasi ginen. Horren aurrean, onartzen ez genuelako turistifikazio hori eta bere ondorioak, eta nolabait bizilagunen artean gure burua defendatzeko antolakunde bezala sortu zen plataforma. Azken finean, beste askoren bilgune izateko bokazioa daukan talde bat da. Aipatu dugu, helburu batzuk zuen egunen eta finkatzen dituzuela, baina elkarte bezala, plataforma bezala, ez dakit, ze ekintza nola funtzionatzeko joera duzuen, zer egiten dituzuen? Gune duguna da turistifikazioaren kontra eta desazkunde turistikoaren alde debate publikoan eragin. Nahi dugu eztabaida hori modu garden batean, eta ez propagandaren terminoetan, baizik herritarren arteko eztabaida mailan ematea. Orduan horretarako guk egiten duguna da iritzi gintza lan bat, baita ere gure mezuak ahalik eta gehien komunikatzeko kalean, sarean eta beste lan gehigarri bat, eta horrez gain saiatzen gera turistifikazioaren alderdi desberdinen inguruan egon daitezken indarmetaketa guztiak albidetzen eta beste elkarte eta mugimendu askorekin elkarlan hori sortzen. Pentsatzen dut lanek ez izango dela, ezta turismoari hain demanda dagoen Donostia bezalako hiri batean gero Jon Macias ere bide batez hurbildu zaigu Aritik Hirirako kide, arratsaldeon Jon, gero aipatuko ditugu zuen ikerketaren inguruko datuak, baina turismoari hain demanda dagoen hiri batean azpilan hori edo ez, nolabait ere lan zikin hori egiteko, ez dakiz zailtasunak izaten dituzuen edo nola moldatzen zareten? Bai, hor badago, guk aurre egin behar dioguna da, sekulako aliantza boteretsua, da turistifikazioaren aldeko erakunde eta indar politikoak, horren aldeko interes ekonomikoa duten sektoreak,
eta guzti hori babesten duen ere indar mediatiko handi bat. Aliantza erraldoi horrek iaia diskurso bakarra egotea eragin izan du urtetan, eta zorionez azken urte gutxi hauetan bai lortzen ari gara pitzatzea diskurso bakar hori, turistifikazioaren ondorioak oso larriak izatera iritsi direlako azken urte hauetan Donostian. Jon, aipatu dugu, zuek Haritik Hirira elkartean egin duzuela Airbnb-ren pandemia osteko efektuaren inguruko ikerketa lan bat, lehen hasierrekin aipatzen genuen, ez? Nolabait ere gurpil zoro deskontrolatu bat dela turismoaren gaia Donostian. Konta iguzu, apur bat horrela sarrera moduko bat egiteko zer izan den zuen ikerketaren ardatza? Bueno, gure helburua izan zen gehien bat, pandemia aurretik, pandemian zihar eta pandemia ostian, Airbnb eskaintzak izan dako evoluzioa aztertzea, ez? Lehenengo testu inguratzeko Airbnb da, azkenean bitartekaritza lan bat itzen dau, alokairuak eskaini nahi daben erabiltzaileen eta pisu alokatu nahi daben erabiltzaileen artean, eta bitartekaritza horren truke lortzen dabena da, egonaldi bakoitzan presioan 12 inguru. Guk aztertu nahi izan duguna izan da Airbnb efektua. Airbnb efektua esaten dugunean da eremu konkretu batian izan auzo baten edo hiri baten eskaintza horren pilaketak edo saturazioak bertan sortzen dituan kalte zuzenak eta zeharkakoak. Eta, ze kalte edo ze ondorio horrela nagusiki azpimarratzeko modukoak zer topatu duzue lanketa horretan? Lehenengo eta behin, pilaketa bat dagoela eremu zentraletan, hau da, eremu zentralak esango ginuke erdialdia, eta erdialdian barruan batez behalde zarra, eta eskaintza homogenua izatetik oso urrin dagoela, eta heterogenua izatetik oso urrin dagoela, eta asko fokalizatzen dela eremu horretan. Aipatzeko adibidez, eskaintzean 57 edo erdialdian kokatzen da, eta gros kontuan eukitzen badu, 64. Gainera, pandemia ikusten da, pandemia aurretik lehenengo, ja Airbnb Donostian eukizean eskaintza maksimo historikotara aia hausan, 2018an udal gobernua, udal ordenantza bat sartu zuen hori erregulau izateko, eta hor jeitsiera bat egon zan, eta gero pandemiakin jeitsiera hori areagotu izan, eta 16 bat edo jaistera igauzan. Hau zegaitxik gertau zen, batez be, lehen pisu turistikoak zirenak, berriz be, familia etxe bizitza izatera pasau zielako. Momentu baten, egun batetik bestera, pandemiakin turisten joan etorrixa moztu nintzen, eta orduan bezero bari gehatu ziren, eta negozioa mantentzeko edo asko kontratu motzen bitartez, pasatu zituen pisu turistikoak etxe bizitza izatera, gero pandemia pasatzen zanean berriz be, pisu turistiko pilakatzeko, eta hor ikusten da zela 2022an ja egoeria hobetu danean nola hazkunde izugarri bat egondan. Horre, badala ere, pixkat dioi galdera, ez, aurrikusita zegoen egoera baten gertakari larria, ez. Gogoan dute enpresari batek kontatuta, Arantza Tapia sailburuarekin nola egin zuten, ez, atzerrirako bidei bat, merkatu batera, bertan euskal industria eta atzerriko industrien arteko harreman ekonomikoak sustatze aldera, eta harrituta geratu zirela, eta sailburua bera harrituta zegoela nola hainbat inbertsore hurbildu ziren bertara, eta ez zuten industriarekin eta enpresarekin negoziorik nahi zuten azan etxe bizitza erosi, espekulaziorako, eta bereziki Donostien 6-7 urte bat dira hontaz, gure ordezkari politikoek, uste dut, honen berri izan dutela azken urteetan, ez dela, ez dakit fenomenoak, kaso Bartzelonako 80ko hamarkadako egoera hartan gertatu bezala, pixkat olatuak garrapatu zaitula, ez, oharkabean, eta ala eta guztiz ere, esango nuke, nahikoa gutxi defendatu dela, ez dakit, fenomeno honen aurrean, biztanlea, bizilaguna, herritarra, ez da? Bai, Donostian azkenean turistifikazio prozesu bat eta hitz egiten dugu, baina horren barne edo horren paraleloan ematen ari da elitizazio prozesu bat. Azken finean, errentagarriagoa da atzerriko inbertsoreari eta etxe bizitzarekin monopolira jolasten duenari
bidea egitea, herritar arrunt bati alokairu bat edo kobratzea edo etxe bat saltzea baino. Eta hitz politen atzean azkenean guzti hoiei, espekulatzaile guzti hoiei bidea zabaltzen zaie behin eta berriz, eta herritarren mesedetan hartzen diren neurriak, makillajeko neurriak bakarrik izaten ari dira. Guzti hau jakina da, eta azkenean alokairu turistikoarena da etxe bizitza larrialdi egoera baten adarretako bat. Lehen ere, Jonek aipatu du hasier, hor badela 2018an udalak egindako ordenantza bat, ez dakit horri nabarmen geratu da, ez bistakoa da horrek ez duela jada hasiera batean zuen helburua betetzen, ez dakit erakundeen aldetik, Donostiako alkatearen hitzoiek ere hor geratu ziren, ez da, elitista zela norberak bere auzoan eta bizinai izatea eta hori, ez dakit erakundeen aldetik edo baduzuen itxaropenik, edo itxaropen guztiak galduta duzuen edo nola zaudeten? Epe motzera ez daukagu itxaropena hundirik egia esan. Guk eragin nahi deguna da, gai honen inguruan eztabaida herritarrek ere erakundeak gehiago presionatzeko. Azken finean, ordenantza horren berrikuntza nagusia izan zen hiriaren zonifikazioa. Eta orain datuek erakusten dute hain justu, gehien babestu nahi ziren zonetan hazi direla gehien pisu turistikoak, eta orokorrean eragina hiri guztian hazten ari dela neurria handi batean. Orduan, ordenantza porrot bat izan da datuak ebaluazio bezala hartzen baditugu. Baina bitarte honetan, hainbat lekutan saldu izan dute ordenantza eredugarri bezala. Orduan, iruditzen zaigu arrotu ezin denaz arrotzeko modu bat. Jon, hor ere badago ez da, lehen aipatu duzue pandemia, hor, nolabait ere turismora bideratutako etxe bizitza hori berriz ere familia alokairura bideratu zirela, baina hor ere pentsatzen dut etxe bizitza bat duenak alokatzeko edo etxe bizitza asko dituen enpresa batek horrek askoz gehi errezago iraungo du, ez da? Diru-sarrerak lehendik ere zakua askoz pilatuago izango duelako, eta horrek ere ekarriko zuen hor zeuden hainbat etxe bizitza enpresa handi horiek erostea, eta lehen espatzen genuen gurpil hori are eta handioago bihurtzea. Bai, horrekin lotuta pandemia ostian ikusi dugu hori erabiltzaileen profilen aldaketa bat gertatu dela eta profesionalizatzeko bide bat behartu dela. Hau da, erabiltzaile partikularren ehunekoa jaisten doia pixkanaka eta erabiltzaile profesionalena hartzen, ez? Eta bide horretan bai, ikusten dugu, gerozta gehiago diela, pisu edo etxe bizitza gehiago pilaten dituen enpresak. Eta gainera, enpresa horrekin lotuta, klaro, Airbnb hasiera baten jaio zen ekonomia kolaboratiboko plataforma bat moduan, ez? Eta, hainbat politika bai eraman ditue aurrera Airbnb plataformak berak errentagarritasuna maksimizatzeko eta errentagarritasuna handitxualizateko eta etekinak maksimizatzeko, ez? Eta horrek presioen igoeran eragina eduki dugu. Horretaz gain, enpresa honek normalian ez ditue eurek eren etxe bizitzak mantentzen eta garbitzen horretako zerbitzua kontratatzen ditue eta zerbitzu horrek koste bat suposatzen da enpresa horretzat eta enpresa horrek kontratatzeak presioak igotzen ditu. Eta, gure txostin erakusten ginen moduan, batez besteko presioa Donostian, Nueva Yorken edo Londresen, baina altuagoa da. Eta eskaintzaren datu ere ez, iazti 2021-tik 22-ra, 1,6ko igoera izan duela eskaintzak hori ere jaso duzue. Hori, bilakaera hori, ez dakit, noiz arte den jasangarria, ritmo hori? Ez dakigu ze izango dan, ikusita zindan dinamika eta ze politika bultzatzen diren erakundietatik, nola helburua dan hiri eredua turistentzat bideratzea bat, seguruena askunde bat ukitzen jarraitzuko ez dakigu ze ritmota, baina hori izango da tendentzia izango nuke. Asier, horrek aipatzen ari garen guztia datuak dira eta datu hotzoiek hor daude, baina gero badago ez, nolabait lehen Jonek aipatzen zituen ondorio ezberdina daudela eta ondorio sozial eta zere hitz egin behar da. Esan nahi dut, horrelako fenomenoak gertatzen ari diren lekuetan eta zuek auzotarrak eta izan da, nabarituko duzue, komunitatea galdu egingo da, bizitza galtzen joango da, horrelako ondorioek ere badira. Bai, alaxe da. Azkenean, guk esaten dugu espulsio prozesu bat bizitzen ari gerela, erdialdetik hasi eta kanporako auzoruntz, kanpoko auzoetatik ondoko herrietaruntz, kontua da bakoitzak bere bizitza, bere auzoan gauzatzeko ezintasuna sortzen ari dela,
lehenengo etxe bizitzaren prezioagatik, baina baita beste hainbat faktoregatik. Auzortan bizitzeko dauden deserosotasun berriengatik, espazio publikoan daudenak, edo baita ere prezio orokorren igoera hirian, azkenean perfil ekonomiko altuko turisten erakarmenaren ondorioz, eta beste hainbat ondorio daude azkenean herritarrak bere auzotik eta hiritik kanporatuak izaten ari direla esateko. Hemen, bai Asier eta bai Jon, hala ere bada autokonstiente batetik ez da nik pixka lehenoko galderara itzulita zuek ere entzongo zenuten, Donostiako alkateak egindako adierazpen haietan, ez nola esaten zuen norbera jaiotako auzoan hazi eta bizi nahi izatea elitista zela, ez da? Uste dut, horrek ere erakusten duela paradigma bat, ez eta hortik abiatzen dela arazoa, akaso konstientea dela, babes falta hori, eta ez dagoela borondate politiko nahikoa ez hau aldatzeko. Borondate politikoa izan da ere kapitalismoaren makinariari aurre egitea zaila baldin bada, borondate politikoari gabe are zailagoa. Egia da, herritar antolakuntza horrek, erresistentzia bat egin dezakela, baina zaila da, ez, instituzioen babesik gabe herritarrak soilik, ez, defentsa hori ginel izaten, ez. Oso zaila da. Askotan esaten dute aitzaki bezala, legalki ezin dituztela gauza batzuk kontrolatu, neurri batzuk ezin dituztela hartu, baina benetan borondate politikoa da falta dena, ze aitortu dezagun guztionekin ez dira asko, baina batzuk diru asko irabazten ari dira, batzuk ondo aberasten ari dira, eta orduan hoien interesek gehiengoaren interesen aurretik lehentasun hartzen dute gaur egungo agintarien eskuetan. Bai, ez, horre bueltaka ez, aitzaki bestela nola jartzen den, legalki eta zer dagoen bereren esku, baina badaude bestelako adibideak, bestelako ereduak, ez erakusten dutenak, berandu baldin bada ere, gerta daitezkela, bestelako hiriak nola hasi direnez, akaso gentrifikazio gazteago horiei, iraganeko gentrifikazio horiei buelta eman nahiean, asko kostata, baina gauzak egin daitezke, orain, horrek erakusten du, ez, badagoela, ez, eredurik edo biderik, Euskal Herriko hiriburuetan erorrelako gauzak egiteko. Bai, guk hainbat proposamen plazaratzen ditugu, baditugu harremanak Europako turistifikazioaren aurrean dauden hainbat hirirekin, eta horiek eredu bezala beti begiratzen ditugu, eta, lehenik eta behin, ohiko alokairuaren prezioari topea jartzearen alde gaude, hoi dia, bai Espainiako Kongresuan eta bai EAeko legebiltzarrean martxan dauden eskaerak dira, baina beranduegi gauzatuko liratekenak edozein kasutan. Eta gero, pisu turistikoei begira zuzenean, badaukagu Ipar Euskal Herriko adibidea, martxoaren batean jarriko da indarrean oso neurri interesgarria, gure ustez, dela, konpensazio neurria esaten zaiona, eta, hori eredugarri bezala begiratzen dugu, Frantziako hainbat hiritan, bai Parisen, Lyonen, Bordelen eta indarrean dago, eta azkenean pisu turistiko bat eskaini nahi duen etxe jabeari exigitzen dio ala izatekotan ohiko bizileku bezala pisu bat eskaini beharra. Horrek asko mugatzen du, baldintza hori bete dezaketenak gutxi dira eta azkenean asko mugatzen du eskaintza. Bihurtu barik orain, ohartzen naizen bat galduta dauden. Zer esango du? Asier ez dakit, izaten erizaren egoera hauen eta neurri hauen eta inguruan, zuek erakundeekin harremanik izaten duzuen, edo badaukazuen nolabaiteko ohikotasun batekin biltzen ote zareten, edo? Egia esan, alokairu turistikoaren gai honen inguruan ez dugu inolako harremanik izan eta ez dugu zuzeneko traturik izan. Beste hainbat, turistifikazioaren beste hainbat ondorioen inguruan bai, agian lorgarriagoak edo gertugoko posiziotatik abiatu izan garelako, baina kasu honetan uste dugu munstro baten aurrean gaudela eta lehentasun eman diogu gaia herritarren artean sozializatzeari eta indarmetaketa hori instituzioetak kanpo pilatzeari lehenago ondoren eragiteko, ez? Jon, hor, zuen ikerketan atera den beste ondorioetako bat, edo datuetako bada, errentaren arabera, ez? Errenta baxuak dauden auzoetan uste dut, dauden etxe bizitzen 1% baino gutxiago dela alokairura bideratzen dena edo eskaintzan dagoena, eta errenta altuko auzoetan 6 edo 8 ingurukoa, horre aldean nabarmena da.
Bai, eta batez be, auzuen arteko alde hori ikusten da, ez? Ekialde eta mendebaldea. Ekialde eta mendebalde baino goixe igual, ekialdeko auzuetan, altzan edo intxaurrondon edo horrelako eremutuan, periferiako eremutuan zentraltasun eremuekin alderatuta, bertan bizi den biztanlerian perfil sozioekonomikoa desberdina da, ez da horrek be interesetan eta diru sarrerak lorterako orduan be modu desberdinak bilatzen ditue eta ikusten duguna da pisu turistikoen kasua bentsat erakargarritxagoa izan leikela edo bentsat errezagoa izan leikela pertsona igual egoera sozioekonomiko egonkorrau bat edo hobe bat daukan batentzat bere etxe bizitza alokairuan jartzea, igual hilabete bukaerara llegatzeko arazoa dauzkan familia batekin alderatuta. Asier, hor, pandemia garaian, lehen aipatu du elkarrezketaren hasieran nolabait ere, izan dela ez, atzera pauso txiki bat, atzera pauso, literalki esan beharran pauso txiki bat atzera egin, eta gero indar hartzeko modu bat, pandemian aipatzen zen ez, jendea Donostiko Aldezarrera joaten zen, eta hilda dago, hemen dena itxita, ez dago ezer, hemendik beste buelta bat eman bartzai honi eredua aldatzeko, honek balioko du zerbaiterako, zertarako? Guk 2020aren bigarren erdian eta 21aren hasieran egin genuen kanpaina zen orain dugu aukera. Aukera eder bat ikusten genuen, lehenengo gure gabeziak erakutsi ditulako, nazioarteko hegaldiak eteteak, hiriko eredu ekonomikoa erabat arriskuan jarri du, hiriko kaleak erabat aldatu ditu, eta orduan horrekiko degun dependentzia agerian utzi du, eta berpentsatu beharra adirazten genuen, xesto horretan arraultza gehiegi ezkartzearen beharra, besteak beste, eredu ekonomikoa orekatu beharra, eta esan dezun bezala, karreri hartu, eta lehengo bidetik, eta areta indartsuago ekin diote hortan irabazi ekonomikoak ateratzen dituztenak. Esperantzaren eredu hori ez da garrantzitsu, ez da indartsu egia orain esan duzu ez, ez dagoela penmotzean, baina tira, mezu baikor xamarra emate aldera, edo behintzat egin daitekenari erreparatuz, zer egin dezake herritarrak, zer egin dezake entzuleak, asteko zuekin bat egin, pentsatzen dut, badago hor oraindik herri mugimendutik, behintzat erresistentzia egiteko espazio bat ez da? Bai, hala da. Urrengo asteetan gai hau lantzen jarraitu nahi dugu eta hainbat deialdi landuko ditugu, hainbat lan hildo zabalduko ditugu pisu turistikoen inguruan eta hor herritarrei gurekin bat egitera dei egiten diegu. Gero beste neurri bat oso praktikoa, oso eraginkorra da Donostiako atarietan bizilagunak ados jarri ezkero, atari horretan pisu turistikoak ezartzea debekatzea adostu daiteke. Eta bizilagunen adostasun simple batetik, hori bai Aldezarreko eta bai Groseko auzo elkarteek landu duten bide bat da, eta hortara ere animatzen ditugu, eta ez onartzea gertatzen ari dena, eta ez begiratzea aldatu ezin duten fenomeno bat bezala. Horregatik espekulazioari da ez, eraikin osoak erosi nahian ez, bizilagunen antolakuntzatik kanpo euren lan horiek aurrera eramateko ez. Bai, alaxe da. Orain funts-putren iritsiera eta espekulatzaile handien iritsiera hori, horrekin lotuta dago. Errenta igoera handiak eta azkarrak eragiten dituzte, bizilagunak kanporatzeko eta azkenean arazo guzti hauek maila pertsonalean bizitzan nahi dute, arazo individualak izango balira bezala eta erresistentzia da antolatzea. Eta esan genezake erresistentzia horrek ere behar duela alik eta azkarren, alegia gurpilak birean jarraitzen duen bitartean, egoera gero eta zailagoa izango da. Biztanle gutxiago auzoetan, gizarte mugimendu horiek antolatzeko edo erresistentzia egiteko, jende gutxiago geratuko da, eta dagoeneko zut badodela kasu batzuk, non auzoak badiren ez, iaia gehiago turistenak herritarrenak baino ez. Bai, alaxe da. Hori komunitate loturak hautsi ala, aldaketarako eta resistentziarako indarrak ere galtzen doaz. Uste ez dela iritsi momentu hori Donostian ere, eta auzo turistifikatuena Aldezarra den bezala, nabarmentzekoa da Aldezarra justu auzo antolakuntza handia daukan gune bat dela, eta indartsuari dira, ezer ez dago galduta, baina ezagutzen ditugu Bartzelona, Venezia edo Amsterdameko
zenbait zonaldetan gertatu dena, eta ez genukan hortara iritsi. Jon, ez dakit zuek ikerketa honetan datu asko, zenbaki asko aztertu dituzue, horrela, ondorio orokor modura, ze ondorio ze hausnarketa egin duzue, ikerketa amaituta? Bueno, gehien bat, egoeria nahiko oso grabia dela Donostian kasuan, hau aspalditxi datorren kontua dela, pandemia honek egoeria ondio gehiago okertu da bela, eta naiz eta pixka pesimista izan, etorkizunerako zail ikusten dugula gauzak aldatzea, arazo estruktural batetik datorren sozialako alabe, hasierrek esan dagoen moduan, badare helduleku batzuk eta espazio batzuk alternatibak eta resistentzia garatu alizateko, eta horrei heldueko dutzau, eta bitxertien hori lantzen jumiako diagnostikoak eta alternatibak eta Bizilagunekin .eus webgunea, ipatu dugu, hortxe dagoela plataformaren webgunea, esan duzu orain dinamika edo ekimen berriak aurrera eramateko asmo duzuela, Asier, ez dakit, baduzue ohikotasunez elkartzeko ohiturarik edo esan nahi dut zuekin bat egin nahi duten herritarrek nola egin dezakete bat zuekin? Bueno, egia esan, webgunea, sare sozialak eta emaila dira kontakturako bide zuzena, ondoren, bilerak eta hortik informatuko genituzke bileretaz eta parte hartzeko moduetaz. Jon Macias eta Asier Basurto, bizilagunekin elkarteko kidea eta aritik irirako kidea, mila esker, bigarren kafera hurbildu eta zuek egindako lan honen ondorioak azaltzeagatik. Eskerrik asko zuei. Mila esker. Arratsaleko 5:22 minutu, oraindik tartetxoa arratsaleko 6etara bidean, hementxe zarete naiz irratian bigarren kafean, eta guk, Sara Zuzaiaren benetan entzuten jarraituko dugu, eta baita Benito Lortxondi jauna. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian bigarren kafea.
Bagoaz giroa zertxo baita aldatzen, gaurko Blue Monday honetan, gure hirietatik, gure auzoetatik, gure etxetatik bota nahi gaituztela pentsatzeak ere, ez du gehiagin laguntzen tristurari aurre egiten, baina errealitateare horixe da, eta ezin errealitateari uko egin. Baina zertxo baite goxatzen joango gara horrengo minutuetan, Paul San Martinen kantu honekin, Dreaming of My Baby Tonight, bere komposizio propioa, hortxe aizetan entzun ditzakezue Jon Celestino trompetan eta Adrian Martinez tromboian, gorka nazten ari nahi zemenik informazioa, bai? Vinilo festa daukat, nahiz eta Jon Celestino trompetan eta tromboian izan dena kasu honetan Javier Jaukikoa den, eta ez Adrian Martinez. Eurek egin dituzte haize konponketak, Pablo Maza saxo tenorarekin batera, Roman Gratalon izan da baterian, eta Abdel Bibop kontrabaxuan, Paul San Martinek pianoa eta ahotsa jarri dion kantu honetan. Victor Sánchezen eskutik grabatu dute Elkar Estudioetan, Donostian, eta asteazkenean Paul San Martin gurekin izango dugu hemen elkarrizketa akustikoetan. Bai, euskeraz gainera, eskainiko duen lehen elkarrizketan, eskertzen diogu, euskeraz ikasten ari eta hainbesterako ausardia hartu izana, eta naiz eta orduri dagoen guk lagunduko diogu, Gartxote, Unzain Letonak eta Bilok, eta esan da bezala kantua gozatzen utziko dizuegu, Laster Errusiar batasun, Sovietar batasunaren girora igaro aurretik. Dreaming of My Baby Tonight, Paul San Martin asteazkenean, hementxe izango da gurekin, gure piano zaharrean. I put a washing machine, watch sex on TV. This is how I'm spending my time. Sipping champagne and laughing to myself. I just wanna lay my head on the ground. I call you one more time and hear the voice of a guy. I'm gonna kill myself now. Well, bricks and bones may break my bones, but I'll be dreaming of my baby tonight. I'm on the streets again, trying hard to give in. Stuck here on the Saturday night. Well, since you say goodbye, I can get you out of my mind. And nothing seems to work out fine. I met my best friend Jim and we were taking some gin. Tonight I'm gonna get drunk. Well, bricks and bones may break my bones, but I'll be dreaming of my baby tonight. Dreaming of my baby tonight. Dreaming of my baby tonight. Hitz batean edo bitan nahi duzen bezala idatzi, baina kantutzarra. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. ko gure realidade hartzen baldin badugu, erresa da punta ateratzea
filmari eta pertsonaiei eta hori guztiari. Niretzako interesgarria da, kontutan hartzea, pelikulan printzipioz, jatorrizko trama garrantzitsua da Bruce Willis biltzen dela bere emaztearekin, bikota harremana konpontzeko asmoarekin. Badaka puntu hori pixkat, gizon naturalago baten irudia, normalago baten irudia, egin ditzakena gauza harrigarriak nolabait, baina pertsona normal batena. Eta nik uste ere, baitula gauza interesgarriak adez poliziarekin ere, laguntasun eta pixkat nola bata besteari laguntzen dioten. Poliziarekin, kargurru, esan barra dago mejor polizia del mundo, bueno, poliziari hemen egiten zaion gorazarrea nahiko nazkagarria da filme honetan. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Arratsaleko 6etarako 20 minutu eta esan da bezala bagoaz Sobietar Batasunaren giroan murgiltzera. Duela 79 urte, urtarrilaren 10, naziek Zinaida Portnova exekutatu zuten, Komsomoleko Bielorrusiar partizana eta Sepseko ere gisa ezaguna. 16 urterekin 100 nazi baino gehiago likidatu zituen, baina nola egin zuen hau? Bere historia ondo ulertzeko, 1926ko otsailaren 20ra asalto egin beharra dugu, familia langile batera. Aita Kirov fabrikako metaleko langilea zen, ama berriz baserritarra. Armada naziaren inbasioaren ondoren, Zinaida txikiak amonarekin Bitebskera ihes egin zuen, piztia nazitik babesteko. Zoritxarrez ordea, handik gutxira, tropa naziek Bitebskera ere iritsi ziren. Naziek Zinaida babesturik bizi zen amonaren etxaldari eraso egin, eta amona bere aurrean lotu, kolpatu, galdekatu eta bizirik irauteko zuen ganadu guztia laportu zioten. Naziek amonari emandako jipoia ikusi ondoren, Zinaidak mendekuaren zina egin zuen. 1942an, Bielorrusiako erresistentzia mugimendu partizanoan sartu zen, klandestenitatean Komsomoleko Bietzeko tokiko erakundean militatzen hasi zen, gazte mendekatzaileak izeneko erakundean. Klandestenitatean propaganda banatzen jardun zuen okupatutako Bielorrusian, armada gorriko soldaduentzat armak ezkutatuz, eta nazien tropen posizioi buruzko informazioa emanez. Ondoren, armak eta lehergailuak erabiltzen ikasi zuen, eta nazien aurkako sabotaje ekintzetan parte hartu zuen. Mila 1943an, Obolirian sukaldeko laguntzaile gisa infiltratzera bidali zuten, eta han, nazien tropel oso bati janaria zerbitzatzeko kontratatu zuten. Zinaidak zianuropote txiki bat zeraman mantalean ezkutaturik. Arekin janaria pozoitu eta 100 soldadu nazi exekutatu zituen kolpetik. Sukaldaria berria zenez, naziek segituan susmotxarra hartu zioten Zinaidari, baina honek errugabea zela ziurtatu zien, eta bere janaria probatu zuen haien aurrean, askatzea lortuz.
Sukalde hartara berriro itzuli ezenez, naziak konturatu ziren bera zela erruduna, eta bere bilaketa eta atxiloketari ekin zioten. Bere nortasuna azaleratu zutenean, Zinaidak Kliment Voroshilov Komsomoleko unitate partisanoan alistandarren aurkako borroka armatua egitea erabaki zuen. 1943ko abenduan, Zinaida opera itzuli zen, oraingoan nazien base militar batean infiltrazio misioan zebilen espioi gisa. Arlotez mozorrotuta, basean sartu zen dokumentuak lapurtzeko asmoz, eta miliziari emateko ondoren. Misioa bete ondoren ordea harrapatu egin zuten ihesean zebilela. Harrapatu ondoren Gorianira eraman zuten. Bertan, Gestapoko nazi batek torturatu egin zuen, bere lagunak salatu zitzan. Despiste batean, Zinaidak pistola kendu zion Maitik eta buruan tiro egin zion. Beste 2 nazi tirokatzea ere lortu zuen. Arma kaskiratu zioten arte noski. Horren ostean, naziek torturatu egin zuten berriro Zinaida. Oraingoan, heriotzaren ertzeraino. Bere lagunak salatzeari uko egiten jarraitu zuenez, basora eraman eta fusilatu egin zuten. 17 urte soilik zituen. Hil ondoren Sobietar Batasuneko heroi izendatu zuten. 1948ko uztailaren batean Leninen ordena ere jaso zuen. 1969an Vitebsk eskualdeko Zuia herriak plaka oroigarri batekin omendu zuen. Omenaldi moduan, pionero gazteen talde askok bere izena hartu zuten, omenaldi moduan. Eskola talde askok ere bere izena daramate, baita Komsomolaren museoak ere. Hori guztia gutxi balitz, hari eskainitako 2 monumentu ere badaude, busto bat Minsken eta obelisko bat Obolen. Eskerrik asko Goreti Oreja Michelena. Zuei. Amaika minutu arratsaldeko 6etarako, bagoaz aurrera, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea. Zarramarra. Espazioa espandi uken dela, ez da? Amaikabea da. Hau, begira, hau ulertu neben egunean, buruak inostan pun. Zenik, el universo se expande, nik entendiken neben, zala, hemen dauz gauzak, planetak eta hola, eta eten barik, kanpora doiaz, hemen dauz gauzak. Baina, izarrak eta, gero eta separagoak dauzela, eta gero eta... Ez, doiazela por ahí. Baina ez, hori hola da, baina zergatik ez mugiten dialako objektuak, baizik eta objektuen artean espazioa sortu egiten dalako. Hau, burrada. Ja galdu naiz. Bai.
zure potzika eta diroen artean mogan, ez da? Bai! Igual, hilko gara. Hilingo gara. Bai, A ver, gu hilingo gara. spoiler, hilingo gara. Dinosaurioak hil ziren moduan. Claro. Niko etxarte eta horren moduan. Genesis. A ver. Meteorito zer bategaz hil ziren dinosaurioak. Bai, hori be astronomia itxingo da, Bitu, ni egon nintzen, kontako etxuet historiatxo bat, egon nintzen, bueno, oindala urte batzuk, jogendun Orozkon. Bai. Eta zetu gindu zen... Emozionantea. Eta zetu, bai, emozionantea da. Interesantea. Ni gombidatu beharrean, invitau behar izin dozu hori personaje hori, hau ze personaje hau. Tontu kontoko dutxu, personaje hori historie. A ver. De zetu gindu, bueno, jo gindun, ez lan zan hori taldea, Patrol Destroyers izeneko talde bategaz, raperoak. Eta euretako bat zan, fizikue, da, bueno, ibiliakura faiten ibili ginen, bueno, faiten eurek ez dago, eta beste, dego ginen afari guztie berari entzuten, aho bete hortz, ago zabalik. Ze kontauzku zen, bueno, honik espazio inguruko gauzek eta beste. De hecho, deko fotografi bet Stephen Hawking txegaz. Stephen Hawking. Serio? Bai. Eta gaur egun... Nasakua. Esta nasan da biena euskalduna. Eta hori, bai, efectivamente. Nere izenkidea da, eneko dako. Eneko aspe. Bai. Pasos por el mundo nagertu zana? Ez dakit hori. Agertuko da. Eta tipoak, bueno, da, eneko aspe, baina gero izena artistiko deko Maixa MC. Maixa MC. Bera bizide San Francisco. Bera da Barakaldoko euskaldune da, Asteazkenero gauerdiko 12etan, naiz irratian, Zarramarra. Nasatik lapurtutako espazioko soinuak... Eta igandean eguerdiko 12etan, naizen YouTubeko kanalean. Arratxaldeko 6etarako 8 minutu pasatxo eta mentxe txatean idatzi digute. Baztakigu, ez gara meteorologoak, baina zuek ze uste dezute, lurra egingo duela Donostian, asteazkenean, ona izango zen, Jijiji. Bueno, ona o txarra, hau iritzi kontua da, baten batek ez du elurra nahiko, Donostian ospagizun girotan, alare, asteazkenean gorka, San Sebastian una ostegun ostiral izango. Ostirala, ostegun gauean hasiko da festa, eta ostiralean egun osoz, baina ordurako ez dakit. Asteazkenen egiten modua kaso ordurako kenduko ditu, egiten dituen elurra apurrak. Tira, gorkari, esperantzari bintzat eutxiko diogu. Etzinen agertu, eta gero gainera, etzen edan deitu, baina berritu jara, nik ez zaituz maite, bila zazu beste bat, eta ikusi... Goretik ere bilatuko ditu beste batzuk eta ikusi arte bat egingo digu eta joango da, baina esan beharra daukagu, berritxarraken kantonek dion bezala, gelditu ginen eta ezkinen agertu bera, gelditu eta agertu zela lehen itzordura eta lehen itzordu hartatik egin genituela. Beste enbate itzordu, enintzen konturatu, adostu genuenean gaur izango zuela azken eguna Blue Mondaya zela, eta urteko egunik tristena, are gehiago tristetzeko autua eginda zuela Goreti Oreja Michelenak. Eta ez gara oso sentikor jarriko, ze tipau Puerto Ricora doa. Hori izan behar nuen. Pena bai, baina morrua ere bai. Blue Tuesday eta Blue Wednesday erekin gugeratuko gara. Goreti Oreja Michelena, bazoaz dela? Bueno, ala. Baina etorri, Pena handirik ez dauka. Onartu behar dut, pena handirik ez dudala, baina urduritasuna badudala barnean, Ez dakit nora noan, etxetik oso urrun egongo naiz, harreman berri asko egingo ditut, baina, nik uste dut esperientzia aberasgarri bat izango dela, eta horrela begiratu behar dela. Pena ematen duena Idoia Xarma da, oraintxe sartzen ari da gure estudioko atetik, Idoia, lasai, Ez zaitugu gorlanean jarriko, batez ere denboraik ez dagoelako, baina geratu hemen lasai gurekin, garakardo bat aterako dizugu, 2 ordu errepidean pasatzea guregana iristeko autoilara batean ez da gauza ona, hartu eserleku lasai eta oraintxe egingo dizugu kaso.
Bueno, Goreti, bai, guk gauza bi esan behar dizkizugu. Batetik, plazer bat izan dela zu gurean izatea. Bueno, ez garela damutzen, hartutako autu bestalde, erabaki bestalde, pixkatola labraba hartatik, ze izan zen, aizu Goreti, lehenengo gunean, hemen sartu zala esango nuke, astelenetan gurekin lan egiteko modan izango zinake, naizta gero astean zer gurekin praktikatan egon, eta nik uste dut, bai ez da, gaitzen irakasleekin, eta hola, egin genuen jauzia pistinara, eta nahi kondo, ura bat zegoen pistinan, eta nahi kondo moldatu gara. Baina zure hauetik mundua ikusi nahi dut. Beste gauzat esan barizu Goreti, lasai, zure praktikatako nota jarri genuen ja, nahiko nota txukuna, espero zure media ez jetxi izana, inoiz pasa zeitau, Bai. 9,piku bat jarri, eta ikasleak esatea, praktikek jetxi diaten media, eta ze letxe, ze puesta posible ba. Baina nota galde batera utzita, horixe, plazer bat izan dela, zoazela ondo, gozatu Puerto Rico, zuk esan duzu, uste duzu esperientzia aberasgarri izango dela, oixe aberasgarri izango dela, ikasi asko, bostila bete eta erdi horiek segituan pasako dira, eta guk ziur beharko dugula, norbait pixkate busirikatzeko, goiuri haingazte senti ez dadin, eta horrelako gauzak lortzeko, eta tira, horrexegatik aukeratu ditugu berritxarraken kantu bi hauek ikusi arte eta bueltatzen, ze gaurkoa bada, agur esateko modu bat, eta eraberean bada, gero arte bat esateko modu bat, bueltan etorri kafe hartzera, eta egingo ditugu inberreko negozioak. Baina batez ere Goreti Oreja Michelena eskerrik asko ibilbe diren eskerrak bideari kantu honekin agurtuko dugu gaurko saioa, zukurean egindako bidetxo hau ere eskertzen dugulako, honena opa dizugulako, eta batez ere Puerto Ricotik tarteka argazkitxoak bidali, baina batez ere postal bat bidali behar diguzu bigarren kafera, Puerto Ricotik. Hori egiten ez baduzu, ez da bueltan kaferik izango zuretzate. Jasotan. Taku esperoan. Alas izango gara, esperoan. Julen Goikoetxe horbe gozo? Ni una Puerto Rico. Ale iragoa eta, bueno... Bihar etortzeko. Bai, bihar etortzeko, hori bai, alegik badu Puerto Ricorekin alde bat. Bantxe Puerto Ricon, Tolosan baina, 15 gradu gehiago izango dira. Bai, 15 gehiago, bota gehiago. Bai, 22. Bueno, alegin 22 gutxiago ez baino. Pare bat. Goreti Oreja Michelena, zu, ez dakit, laizter arte horretan, zatozen arte, eta zaindu. Eskerrik asko. Eta zu entzule, bihar arratsaleko 4:05 gu hementsi izango gara zurekin. Bueno, ez pagara Puerto Ricora joaten. Ojo! Hori eraukera bada. Horendik. Eskerrik asko egoteagatik, zaindu, eta arratsaldeko 6etan, mendik minututa pikura, informazioaren arian azken ordukoa errepiden egoera, eguraldia, eta nondik joan eta nondik ez joan, itoia xarmak bezala, autoiarak ez harrapatzeko. Bihar arte izan ondo. Lagun zakua ireki ez izteko denbora zaindu irri egiten ikusi zaitu Iruñeko balkoian San Fermin da egun Dantzan ez zaude baina Alboan lagun
ilun berrin iraia. Keep calm and bigarren kafea.